Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Bueno, casualidades. Estás zinen, zanbarren urte daztu aldatzen zean? Aurrenekoa. Aztatik animatu zean? Animatu indiatelako. Zaila da, prestaketa lan handia ekartzen du? Bueno, ez asko. Pixka bat falta zan da, bueno, ni jarri nintzen. Problema. Ze berezitasun behar duzu zuzendaria? Ez errez. Pixkat ikasi, notak eta kitxo. Horretik hor, barrila jotakoa, danborra jotakoa? Danborra jotakoa lehen aurretik. Hau, 8garrena. Bueno, danborran 6 urte eta hemen direktore 2. Zatik apuntatzen zate honta? Ni sozia eko naizelako, aurrerakoa. Más que nada. Izaten da zuen plana ostegun gizenen? Danborra da, faldu, eta gero nahi duna bakoitzek, ja, berera. Ja urte asko dituk eta beste urte bat. Bai. Gusten dugu ondo jotzen duzuela, asko ensaiatu duzuen seinale. Bai, nik uste urte guztia pasatzen dula hontan. Hontan pentsatzen. Bai. Egun bizten ez du ez dituzte, guardin parranda, gero? Bueno, guardin umekin atatzegea, txupinazoa, gero seseneta eta bainona. Bain libratuko da, pixkat. Guadrilan, bai. Eta plana, damorra jo eta gero? Damorra jo, gero trago batzuk hartu eta bihar berriz familia, osea que lasai. Ostegun giztena urteko egunik onena da? Bueno, ondo da. Igandean politia da, astelena, asteartea, dana dira politia. Oso ondo, bai. Eta gogokin gainea. Zeratik etortzen zatuen, azte motivazio daukazuen? Motibatzea? Ondo pasatzea da motivazioa. Eta bueno, eta jake Tolosan bizigean da hoi, pixkoat, kolaboratzea pixkoat. Arte hartu behar da ondo pasatzeko? Bai, ni uste bai, ez barrenen sartu behar dela, bestela ez dauka inungo, kanpotik ikusita oso desberdina da gauza. Eta elkarteko kide? Ez, ni ez naiz, ni atetzen naiz voluntaria bezala, baina bueno, bai. Eta gero biharra baita atetzen naiz, eta lan baten baita, bitan, iruetan. Egun osoa hemen gabiltza, goizeko batzetarik jekita, eta goizen neskako zerdak eta goi atagatxik, eta guain hemen, tope. Preparazio berezia behar alda ondarako? Bueno, ja urte bat, hasiera leldurra hoi gaizki ino, baina bueno, ja urte pasa, ja ohitura, ja hartzeak eta fuera. Entrenatu egiten da, ensaiatu? Bai, asteetan gatu gara, asteetan, ostegunetan horrela, eta bueno, bai. Zeratik hemen dez danborra? Gustatzen segurako eto nesaz jantzita eta jende animatzen. Arrazalde guztu nola egiten duzu? Horrela. Bona bixa mugitu, eta venga.
Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.